gaurko asmoa batez ere izango da ondo pasatzea. Joku batzuk egitea, herri kiroletako joku batzuk antolatu ditugu eta guztion artean ondo pasatzea. Heldu zein gazte? Heldu eta zein gazte, da. Azkenen hoxe da nabarmentzen duna egitasmo honek, gazteak eta adinduak bateratu egiten direla. Zuen kasuan ere, Ibarratik Tolosara etorri zarete, zenbat pertsona inguru? Ez dez seguru jakin, esan diatenez, 60 bat edo etorri da Ibarratikan. Asteroko haino gehiago. Baina normalean media damakigu 40 bat persona astero, eta pentsazio aldi izan deun egu hontan, eta ez da jetxi bat abestezko hori. Ikusten dugu Tolosan, gazten laguntza izaten dutela, zuen kasuan ikasleak joaten dira laguntzera? Bai, noski gurean, ikastola bakarra izanik Ibarrana hilean behin egiten dute, baina gaur, 28 etorri dira laguntzera bolondrez moduan. Orduan harreman hori ere estua daukeu eta beraiek esan da nahiko aberasgarria gainera. Eta Tolosaren kasuan, nolako deiadarra izaten da, jende asko biltzen du? Bai, egia esan, eguraldik asko zehatzen du, asko baimentzen du zenbat jende etortzen den, eta egualdi hona egiten duenean, 180 ingurun etortzen gira. Egualdi txara egiten duenean, 70 bat etortzen dira. Ikusten dugu gaur jende asko bildu dela, ez? Bai, guztira, Tolosate barra, 300 zapi ekarri dira, eta gutxi batzuk faltatzen dira banatzeko, 300 bat lagun egongo gara hemen. Kitaniatik, Rocheforretik etorri dira. Gutxi gora bera eurok nahi dobe ikustia hemen Tolosan ze aktibitate nola lortzen da eta nola lotzen da aktibitate fisikoa, intergenerazio lan hori. Gauza zoragarria ikusi debela, batez ere nola elkarteak bildu egiten dira, lan oso fin eta zoragarri bat, eurok adibidez arazo gehiago eukiko dute kirola eurontzako konpetizioa dalako eta beste modu bat hartzen da euroburutan, baina esperientzia politxa, oinarte oso polita eta interesgarria dela.